Filologia ikasten hasi ginenean, segurazki zuk ez zenuen pentsatu orduan bukatuko zenuela hizkuntza eta garuren arteko erlazio hori aztertzen, ezta? Edo nola izan zen hori kontu hori? Ez, guk karrera ikasten gendunean, dakizun moduan, burmuina etzan aipatu ere egiten. Ni ikasle nintzenean, orain gradua esaten zaiona ikasten nuenean, filologia gradua zen, hizkuntzari buruzko gradua zen, eta nik uste dut, pentsatzen ari naiz, baina uste dut egia esaten dudanean, karrera osoan zehar, behin ere etzela aipatu, hizkuntza gure gogoko funtzio nagusi bat dela, behin ere ez. Ezen hori aipatu, eta etzen aipatzen ez da ere elebitasuna. Guk euskal filologia ikasten gendun, eta aipatzen zan lantzean behin, baina oso guztiz gauza xaloa, orduan beste arazo batzuk ikertzen ziren, da beste gauza batzuk ikasten genituen, batez ere filologia, hau da, testo zaharrak, egiten zen pixka bat Patxigoenaga zetorren irakastera hizkuntzalaritza sortzailea, baina horrek ere burmuinarekin zuen aipamenik egiten. Beraz, karrera ikasten ari nintzela, ez nuen imaginatzen, orain ikertzen dudana ikertuko nuenik. Kuriosoa da, aipatu duzunen artean, euskal filologia karreran elebitasuna esate baterako ez aipatzea, eta hori gure herrian, ezta? Bai. Kuriosoa da. Harrezkerotik nik uste dut elebitasunaren inguruko azterketak eta horiek askoz ere gehitu egin direla gure artean, ezta? Bai, arrazoi duzu, aipatzen zen, baina oso gitxi, guk ez geneukan, nik ez nuen ezer ikasi elebitasunari buruz, karreran zehar. Badakite atzeun, zebilela jentea elebitasuna pixka bat ikertzen, baina ez zan letren fakultatean. Beste batzuk ziren psikologian edo soziologian. Orduan, nik gogoratzen naiz izan ere, Amerikatatik etorri handik gitxira aldizkari batean, elkarrizketa txiki bat egin zidaten, eta esan nien, orain jaztuta inbeste sinisten, garai hartan bai sinisten nuen. Eta da, elebitasunaren ukapen itxu batean bizi ginela. Egoera elebidun batean biziko espagina bezala, euskara biziko balitz bezala, ez dakit non. Orduan, niri beti interesatu izan zait, hau da, ikaslean nintzenean ere bai, niri beti interesatzen zitzaidan burua. Buruan, horregaitik jo nuen Chomskyren bidetik eta bar, etzen hainbeste abstrakzioagatik eta zen, gizon honek esaten zuelako, estreinakoz, hizkuntza gure buruetan bizi dela. Eta nik hau deskubritu nuen karrera amaitzean. Orain hau esateak guztiz harrigarria ematen du, baina horrelakoak ziren kontuak. Gauza bera, gu orain bizi garen garai hauetan, 10 urte barru gauzak erabat aldatuta egongo dira. Guk ja sumatzen dugu hainbat iraultza daudela, gure aurrean ezagutzari dagokionez. Zer dakigu elebitasunaz iraganean? Badituzue hor aztarrenak, jendeak, esaten da gure alorrean, esaten da, elebitasuna, elebitasuna esaten dudanean, 1, 2, 8, 11, baina 2 izaten dira, baina izan daitezke gehiago. Eta beti esaten da, ez dela kasualitate bat, biologikoki gai garela hizkuntza bat baino gehiago jakiteko. Eta argudiatu izan da, gizakiaren historian zehar elebitasuna dela zabalduen dagoen egoera, baina ez dakit zuek horri buruz zer daukazuen esateko, o aztarrena dauzkazuen? Elebitasuna fenomeno sozial gisa. Zan edut, gizarte batean hizkuntza bat gehiago erabiltzen danean. Hori alan ulertu egiten baldin badugu elebitasuna. Ez hiztunaren buruaren barruan 2 hizkuntza edo 3 hizkuntza erabili. Fokoa diferente izan daiteke, ezta? Claro, historikoki, aurreko mendeetan gauzak nola gertatu diren jakiteko bakarrikan dokumentuak ditugu, besterik ez daukagu. Eta dokumentuetan ikerketa edo ikasketa hauek ez dira asko egin, ezta? Batez ere, badatuak ez direlako oso ugariak.
Bai, izan ere hori mito zabaldu bat da. Denboran atzean egiten badugu gizakien egoera naturala elebakar izatea dela, eta tribuek hizkuntza bakarra zeukatela, isolatuta bizi zirela, ez zeukatela elkarren berri, eta nik uste gaur egun badakigula ehiztari, rekolektore, gizarteetan, jendeak, ni ari naiz gizabanakoetaz, ez tribu osoak hizkuntza bi eta berberak ezagutzea, baizik eta gizabanakoek hizkuntza bat baino gehiago jakitea arrunta zela. Beraz, elebitasuna oso gauza zarra dela, ez dela batzuetan pentsatzen den moduan gizarte modernoaren ondorio bat inondik inora. Bai, arrazoia duzu. Gainera esango nuke, garai modernoetan elebakartasunera joan garela edo badagoela tendentzia nahiko nabaria horretara. Eta lehengo gizarteak ele anitzagoak zirela. Antxinatean ere berdin. Kontua da, daukagun dokumentazioa beti edo gehienetan hizkuntza batetikan bideratu egin zaigu, latinetik edo grekeratik, baina hortikan ere guk filologoak ikasi egin behar dugu irakurtzen dokumentuak eta testuak eta hortikan aztarnak atera. Ez daukagu dokumentu asko, hori garbi dagon, baina hortikan atera daiteke orduan ere gizartea elebiduna zela, gehienak elebidunak zirela. Erroman bertan grekera egiten zen, latina egiten zen, eta pila bat hizkuntza kanpotikan etorritakoa. Ez hiri kosmopolita bat zen, eta hori duela 2000 urte. Eta, Amazonian bertan ere, eta hor hizkuntza txiki eta primitibo kakotxoen artean, ditzen diren horietan ere, edo gizarte horietan bintzat, eleaniztasuna oso normala da. Orduan, entzuten dugunean batzutan, entzun izan dugun bezala, ez orain horren beste, baina lehen, aquí se habla en cristiano, eta lako gauzat bakarrekan hizkuntza bat eta inposatuz, eta beste gutxiak mespresatuz, hori, ideologia baten atzeko kontu bada, baina ez, gizarteetan normala den gauza bat. Hizkuntzalaritza oso anitza da, hau da, alor asko ditu, eta azkenengo urteetan konturatu naiz lehen kontu honi ez zitzaion garrantzia handirik ematen, bai hizkuntzen heriotzen gainean orain uste dut jendea, ardura gehiago erakutsi egin duela, ezta? Eta nola, eta batez ere mundu honetan, hizkuntza gutxi munduan inposatzen ari dira, beren esparruak zabaltzen, baina hizkuntza batek bere esparrua zabaltzen baldin badu, eta elebitasuna espaldin bada mantentzen, hori beste kontu bada, nola mantendu elebitasuna hizkuntza haundi eta indar batzuen aurrean. Baina mantendu egin behar da, hizkuntza haundi eta indartsu horiek, gero eta indar gehiago okiko dute, pentsatzen du nik, ez naiz asti bat, baina bentsat azkenengo joera alakoa da. Orduan, nik uste dut mundu honetan elebitasuna, gauza normala da, baina hizkuntza batzuk askoz ere indartsuagoak direla orain duela, baina ez dakit, 3 edo 4 mende. Eta mundu berri horretan ikasi egin behar dute, espaldin badugu nahi bentsat, hizkuntzak alan pilaka galtzea, ikasi egin behar da, edo lortu egin behar da, elebitasun, alde neurrian orekatu bat.